Azteko idazlearen txokoan, Igor Ezankona, Tundra izeneko poesia liburuaren karieta da. Biografia atalean, Igor berak ekarri Constantinos, Petros, Cavazis, poeta. Literatur testuen irakurketa etorriko da bukaera aldean, eta Tundra liburu beretik eskainiko dizkizugu pasarte edo poema bat. Horra, gure izen eta doinen lagun artean gelditzera gonbidatzen zaituztegu, gaurko idazle gonbidatuaren gustoko hitzak eta musika lagun. Azkero literatur margo bat ekartzen dugu komatxo artean saio. Margo ugari paratu dugu jada gure gelan, literatur zaleek margo hauek ikusteko parada izaten dute, edo irudikatzeko paradarri. Gaur margo berri bat ekarri dugu, Tundra, alakintakoak, edo kasurako liburuak, egileak berriz Igor Ezankona. Liburua ikusi horretik, ohi bezala marraztu dezagun idazlearen soslaia. Igor Ezankona 1977an jaio edo sortu zen artean, Bizkaian, zuzenbide ekonomikoan lizentziatua da. Gazte izaki, 1981an, 14 edo 15 urte zituela Urruzuno lehiaketa irabazi zuen. 2000 urtean indarrez itxi duten Euskaldunon egunkariako barkatu ama gaztentzako gehigarrirako artikuluak idatziz edo idazten aritu zen. Euskadi Irratian ere hainbat kolaborazio egin ditu. Gara eta Deia egunkarietan literatur kritika egiten du. Dela bost bat urte, 1988an anemometroa plazaratu zuen. Izen buru daraman poesia liburu hori. Zuzaren eskutik, eta orain 2 urte inguru berriz, Joseba Jaka hirugarren literatur bekako sariduna izan zen. Sariaren bitartez, hain zuzen ere, iaz, Tundra izeneko liburua plazaratu zuen, berriz ere, Susa argitaraitzarekin. Eta guk liburu honen karigara gonbidatu dugu, komatxo artean saiora, Igor Ezankona. Gabon eta ongi etorri. Bai, gabon. Bueno, eskertzekoa da, beti gazbadera esaten dut, baina gure Gipuzkoantatik ateratan unbaitan, edo gu aratago joanik, edo gure gonbidapena aratago eginez, kasuntan bizaiatik etorri zarelako. Sarreran aipatzen dugu eta konparatzen dugu ekartzen dugun liburua margo batekin, honezkero ekarritako margoek gure gaueko gela paisai bat osatzen dutela, euskal literaturaren paisaia. Nola ikusten du Igorrek euskal literaturaren paisaia? Biztan da Tundra bezala ez dagoela, ez da? Zerbait azten da bentsat, ez da eremu antzu bat edo elkor bat, eta beti egin behar da analizi gaziloso bat, arro egindakoaz, baina baita tentuz ere, horrelako gurea bezalako hizkuntza txikiek ezakatelako, segurtatuta literatura normalizatu bat naiz eta guk normalitzura batzutan eman nahi, ez da. Anemometroa eta Tundra, liburu, poesia liburu, zuzen horrek, horiek eginik edo horiek egin da bere, nola ikusten duzu paisaia horretan zure burua? Ni ez dakit, oian horretan izango nintzateke, arazka bat, ez da. Bi libururekin uste dute, nire burua idazle doitzea ere oraindik arrokeria ariketa bat dela. Idazlea edo poeta, hau da nola ikusten duzu zure burua, badago behiztea. Momentuz atzera begira, biztan da poesiatik jodu dela, nire liburubiak poesia liburua, baina, itun labur forman narratiba ere landu dut, eta horrek esan nahi du noski bideak ate guztiak jotzeko asmoa badauka dela nire literatur jardunean. Zure soslaia osatzerakoan aipatu du zuzenbide ekonomikoan ikasizarela, nola uztartzen da, edo nola jalgitzen da, edo sortzen da poeta bat zuzenbide ekonomikoetan arituta gero, badago nun baitan. Hori ez da galdera berak
dauka bizi hori, ez da, pentsatzearena bizitzan atal guztiak edo ala beharrez elkarturik egon behar direla, eta nik uste dut gauza bat ikasketa direla, beste bat afizioak eta... Bueno, eta uztargarria direla dira. Zegit, galdera usatzen, baina zuzeu poeta gisa bizi duen, edo zuzeu poeta gisa bizi duen idazle alzara. Esan ere, eta beti ere, honera ekarri izan ditugu personak, poeta direnak, eta poeta gisa bizi dela legia, eguneko bizitza horretan ere, idatzi gauza badera, gero poeta gisa bizitzen. Horrek ere bere definizioa bere trampa egitea beharko luke gero bere teoria berrezteko ez da. Zer den poeta moduan bizitzea gabarribena luze da jartzea den edo zer den ez da, baina literaturara ekarriz, zure galdera, zurgalte larrialde honetatik narrazioa idazten dudanean ere agerikoa dela poeta naizela batez ere. Kritikare burutzen duzula aipatu dugu, zer modu langintza horretan, herri honetan eta paisai horri buruz mintzatzea eta iritzia paratzea ez da samurra izango da. Bada hori da paradojarik handiena ez da, gure herri honetan gauzarik eta errezenetakoa da literatur kritika egitea. Eta nahi dut beste begira, nik ez dute zera iruzkin txarrik inoiz ebatko ere ez dudalako eman behar bada ez, baina kritikan gustora nago. Gertatzen danaga, batzutan oreka lan handiagoa egin behar dudala liburu oso atsegin ez dudanean, ez da? Baina bezala, normal, ondo. Bezala poesia ezean, poesia idazten ezean unik usten duzu zure burua. Esan edo zein bidetan beti badira beste genero batzu. Ez dakit, nik uste dut poesia liburuak argitaratu zuen gana izela, tundra atera berritan egin dizkidaten elkarrizketetan eta beti esan du niretzate Proiak izango litzateke urterik behin argitaletxe bat edukitzean non nire poesia argitara dezakedan, baina horrek ez du esan nahi olimpiaden bitarte horretan, urteko epe horien bitartean, ez du benik narratibarik egingo, ez du benik ipuin gintzarik egingo hori notati ez da. Gaur zankona idazlea, bizkitarra, artean zan bezala sortutako idazlea, heldu zaigu, gurekin bildu zaigu, eta eskutan tundra izeneko poesia liburua dugu eskuetan, eta hudena aldean azken momentu enten entzunen bat bildu egulako jakin duzala. Joseba Jaka, hirugarren literatura bekako sagiduna izan zinen, zuzio edo liburu edo orkestu zenuena, eta bere laguntzaz tailutu zenuen tundra. Nola hasi eta nola bideratu zenuen internazari gara poesia. Bekaren sistemak berak balintzaturik. Lan atzeko zaurrera egitea suposatzen du apur bat. Zuk lagin bat aurkeztu behar duzulako eta proiektu bat asutu eta ari segi gutxi gora beranik. Beldurra nion horri ez da, zen novela baten, eta noveletan ere nahikoa lan, izan dezakezu gutxi gora bereko zirrigorro bat zure buruan, baina poesian proiektu zabal bat aurkeztu nuen, lagin heterogeneo bat aurkeztu nuen, eta horregatik errazagoa izan zaitu. Jenaren horregatik galdera ere, beste batzutan ere izan diet, gubiatu dira, baina kaso enten bai berezia dela, baina bueno, beti bizitza dela bezala berezia, tundra berezia dela ere, zinondiako iza, hola den, edo nire horrela ekartzen dut izpide, ipar eskualde polarretako estepa belarraduna edo belardiate den hotza, tira, esan zuzen horrek, tundra zerbaitik. Horixe, antzadanez, bizitza bakteriano oso gutxi dagoen eremu haietan, klimak baldintzaturik eta, gandareak oso astiro azten diren, basamortu antzeko bat da tundra, ez da? Nik titulutzat tundra jarri dut ez barruan dagoena definitzeko, baizik eta irakurriari gauza handirik esango estion titulu bat emateko. Zuriz dagoen folio baten aurrean aurki bezala bere burua eta liburua zabaltzeko tentazio hori izan dezan. Titulu zabal bat. Sartuko bera edo zar gaitezen hori bezala liburuan eta beti ere orain formari erreparatuz edo horrela.
azala anaiak borja egin, ez? Enkarguz nola gauzatzen nolako gauza bat, edo... Ez erreza, anaien arteko erlazioetan batzutan, alango gauzak izaten dira horrela eramaten ez da norbait enkargu bat egitea, baizik eta anaiari noz zerbait otuko otezaion egiteko ez da, baina, bueno, nik beragan konfidantza osora daukadanez, liburua etxan daukanak badaki ze marrazki berezia den, eta lehen titulua gaitik esan dugun gauza berbera esan daiteke honetaz, gauza arraro definitu bako bat dela. Koloreak ere, bueno, ez dakit, butano kolorea ez dakit ote den. Horre beti ere hotza ere iradoki edo lagaz izan dugu, ez? Ostazun bat edo... Bueno, gero barruan sartu hoi gara, eta, bueno, bere bukaera saltzen dira poemen izenak, eta denak errenkadan, dugu egiten ezortzi, ala baina, hiru partetan, antolatu dituzu poemak. Esan nahi berezidik edo dauka honek, hola, da tarte edo atal bakoitzari izenburu bat ipintze honek? Ba ez, lehenengo liburuan anemometroan, bazegoen ala nolako antolaketa bat, estiloari zegoten egal poema intimoak lehenengo filosofikoak bigarren, politikoak, ideologikoak, hirugarren, baina kasu honetan atalak arrazoi praktiko batera izan ez daude taxetuta, eta da irakurleari errazago egitea liburua non utzi, ez da. Inork ez du txoririk ikusi zerua zeharkatzen, txori horiekin jazten da liburu hau. Horreia iradauki zen duela bat, lekuaren bakartasuna, edo zailik, edo zailtasuna, edo barruan abiatzeko, edo. Bai, adierazten gau ze filosofiarekin ekin diogun idazteari ez da, eta da ikusi ezin dugun horretaz, barruitazen dugun horretaz, ikusi esaldiak beradik inor, ez du txoririk ikusi zerua zeharkatzen, eta hain zuzen, txori hori buruz itzen gura genuke. Hau berezia ere bada, edo nahi bitaz egin zaitula, itxi eginda dena, demokrazia baten antzera. Bai, hori poema bateko zelan esan, pleko bat da, hortik geratu zitzaidan esaldi bat. Ondo definitzen zuelako, kontutan hartuta ze garaitan bizi garen, munduak hartu duen norabide apur bat, ez da? Demokraziak bezala izten ari den mundu batean bizi garenez, horrek ere bere tartea behar zuelakoan liburuan. Eguzki eskutatu denean, dantzari bat ikusi dute hankak apurtuta. Bai, hori dirudiela baina zumpleagoa da, argiari buruzko gogoeta bat da. Orduan eskutenean, eta argirik gabe geratzen garenean, dantzariari hankak apurtzen zaizkio ez dago mugimendurik. Gure begiek beti behar dute argia, formak ikusteko, mugimendua ikusteko eta iluntasunean ez dago ezer. Ez tegit, atezuan jarri zaituztean, baina, oso gustoratu dituzure erantzunak. Horta, anemometro liburuaren aldean, galeteko gero ikusiko behar da, zer ekartzen duen tundra liburuak ez, baina orduan inbaitan aizea neurtzen edo neurtzeko moduko liburu izan zen anemometro ere alako baita. Hontan ere hotza paderoa, osgeroa beti ere, neurria bada zerbait zure poesian edo beti ere gotzen du. Temperatura, ote den. Eskala. Ba lehen esan dutu da moduan tundra titulu accidental bat da guztiz. Nik poemak idazten ditudan kuadernoan, noizean behin titulu posibleak idazteko ohitura daukat. Eta orduan ez daukazte, jenteak ez du hortzik aurkituko barruan. Behar bada bai, baina ez tituluak ala iradokitzen duelako. Baizik eta berak ala iritsi diolako. Lehen poeta gisa biziotezaren galetzerakoan irudikatzen nuen kuaderno bezapean edo galtzartean doan persona hori, poeta bitu gabe edo otezaren beti ere. Olako iradokizunak ez baitira
bueno, ez dakit, gero ikusiko du, gogoetatu gabe edo asko gogoetatu eta sortzen, eta batzutan ere momentu ere harrapatu beharra dago eta ekarri. Bai, holan da, gauzei bueltak gehiagi ematea ere ez da ona. Poeta jakin behar du noiz fijatu bere poema. Zundra poesia liburua izpide, Igor Zankona lagun urte, anemometroa izeneko liburutik, Zundra izeneko honetara, heldutasunitza aipatu da handikona, edo ez dakit ezkuzen horrek aipatu zenuen, poesiak jolaserako tarte ere behar duela, hori heldutasunarekin lortzen duen zerbait da, posible egita poesia eta jolaztu aldi berean. Egia esan anemometroan egin duen nik jolas gehiago. Eta liburu biak irakurri dituenak badaki zertaz egin naizen ari naiz hizkuntzarekin jolaste horrekin. Tundra zentzu horretan kalkulatuagoa da, orraztuagoa da, hausnartuagoa da, hizkuntza aldetik, euskera aldetik eta bar. Eta horren beti, liburu ez dakit linealagoa edo bihurtzen du beste baino. Honetan, aurreko hartan ez zegoen mezua ekarri izan duzu mezuren bat, edo... Ez, eta mezu konkreto bat adierazten duen liburu bat nik, nire apaltasunean nahi izan dena islatu da apur bat gauzen aberaztasuna, nabardurari garrantzi emate hori, egunerokotasunari garrantzi emate hori, baina anemometroan ez bezala unibertsaltasunarekin elkarrizketan jarriz, ez da? Ez bakarrik egunerokotasun hitza, baizik eta hori, horrek ze dimentsio handia daukan, uste duguna baino handiagoa. Elkarrizketa aipatu duzu, norekin ari da kasu hortan poeta, bere buruarekin batzutan, bide lagun badauka? Bai, bigarren pertsona bat, ez da, betikoa. Nolabait, pertsonaia batzuk badirudi, ez da, agertzen direla edo marra batzuk edo badaudela hor, nolabaiteko elkarrizketa bat adieraz dezaketenak, baina poetaren barrura egindako liburu bat dela uste dut, eta nire referentzia bakarra denez, parkatuko didazu barri dezatea, barrura begira egindakoa dela anemometroaren aldean. Bai, zure referentzia hura da, eta baliteke ere bidean joatea, eta bide berriak eta jorratu nahian. Hori da, bentsa eta katxak ez horretikatzea. Batzutan emaitza azkar jautitzen da, pesatzen unik eta horretik arrezkean aipatu dizut hori, eta arrezketan agian lan askoren ondoren edo. Poesia bere horretaz askotan hartzen dugunean hainbeste espazio utzi daukan liburu bat betik esaten dugu, gau batean egin daiteken gauza bat dela ez baina. Poesia ere lana, da. Bai, bada, plazerra lortzeko larru bat exigitzen duen generoa da izan be. Eta edo momentuak behar dituena, horregatik errespetatzen du nik asko poesia egin ez duen jendea edo nire liburuarekin, nire liburuak gainditu duela duen jendea, badakidalako implikazio hori eskatzen dudala, nik ez dut beste gatik itzegingo batzuk poesia errazagoa idazten dute. Baina nireak bai behar du, badako exigentzia maila hori. Eta gero ere, idazterako bere momentua zurazki izango duzun moduan, edo banketa bat izango duzun moduan, irakurtzeko ere bai, ez? Norbera zen momentuan da, ez? Bai, ezatu izan beste modu bat, ez? Eta uste zaitu lasaiago, uste zaitu... Bai, zatika irakur daiteken liburu bat izakeran ez dien, arazarik ikusten horri. Zatika apurka digeritu daiteke errez. Bai. Poema, ni batzuk hartu ditut horrela, horiek izan direlako behar bizik, Ulises, Argi Txikia, betire, badugu joera horrela, nabarmentzeko, kontrazalean jarri duen ezakil hori izan den, editoria bera zuzeuk hautatuta, beti ere norberak edo irakurle bakoitzak lehen etziko du edo betziko du poema bat edo beste. Zuretzako hori beti ere, irakurleen aldetik datozten iritziak ikusmoldea
kontu hartuta sorpresa izaten da, edo... Bai, askotan bai, denpora asko behar izan duten poemak, lantzeko orduan eta batukan ez dizkira ezin gurukoek, elkarrizketak egiten dizkidatenek, ezin hor gaitatzen, eta amor pizka bat sentitzen duzu, begira zenbat ordu pasatu ditudan pieza honekin, eta ez da inori gustatzen, eta beste batzutan poemarik eta leloena da gehien gustatzen dena, eta hori polita da, ez da, polita da. Zundran barrena, agian joan gara, ikar poloera, edo, zira, euskalde arretaraino. Epikaren lortuta dauden konzeptuak lirikaren bidez gainditu nahi izan zenuela, nik horrela bildu dut izan zenuen uste liburaren aurkezpenean, azaldu dut izkagia hori. Bai, bueno, liburaren aurkezpenean esan behar da nik jente guztia ikaraturik utzi nuela, gauza bat da, liburu bat egitera ez da gauza bat da liburu bat defendatzea. Ez da gutxitan ari hemen, Bai, eta asko kostatu zitzaidan olako, esaldi boronbilen bat esatea hain liburu, zikitasunean hain liburu aberatzean ez da. Eta horren hori otu zitzaidan izan daitekelako definizio posible bat. Heriotza, maitasuna, erlijioa, denbora, nola nahi ere, hori gaitenda ere, poesia deskriptiboa egiten duzu, batzutan oso deskriptibo, oso gauza, arrontara izango nuke. Hori behar bat dut berezi, beste batzuk berezi ditut, baina hola da, ez? Oso gauza, horren gogozarien buruz, baina, deskribatzen duzu armari baten desmontaketa, eta gero aldera pasatze gela da eta montatze hori eta horrela. Bai, eta era holan geldo baten. Bai, arrazoia. Orduan, badago bereiztea poema batetik bestera, beti ere, zate baterako, emendako ziru deminizioetara isiltasuna, ez? Isiltasun zabalena, isiltasun luzeena, isiltasun sakonena, deiagarregin ostean erantzunaren zain geratzen denaren barruan dago. Badago filosofia bat, ez? Eta aldiz bestietan deskripzioa, narratiboagoak, bai. Bai, beti dauka tentazioa poesia filosofikoran zidateko batzutan, izan daitezke. Eskutikak idazten ari denaren tonu narratiboa ere, nik ere aurkitu dut, norekikoan jakin daiteke. Barneko elkarrizketa horri, nolabiteko egiazkotasun bat emateko edo, referentzi bat jartzearen, bigarren pertsona bat, hirugarren bat, eta bar jartzen da, baina jenteak jakin bezala beti nahi zela ni. Eta zer da, kaso horretan hori idaztenako da ritmoa, agian soil bat idazten dugunean ez dugu horretan erreparatzen, baina poesia idaztenako zer da, borroka etengabe da ritmo lortzen. Bada, bai, eta liburuak anemometroak ez bezala eukindu bigarren parte bat oso gogorra izan dena, hori, zeuk esan duzuna, puntuazioa, ritmoa, hizkuntzaren garbizalekeria, baizik eta garbitasuna, zaintzea eta bat eta beste, eta lehenengoz bizi zauden etekera bara online sakonean. Eta txundra txajuz batera gura nuen, eta asko kostatu zaitegi esan. Ez ezagun ari da azkeneko poema, ez da egite osorik ez dut irakurriko, agian tarteri balin badugu, tarteren bat balin badugu, gero ere poemak ikareko ditugu beste baten ahotzean, baina gaztea dirudizu, ni ere ala naiz, gaztegia gara, gogora gaitzaten. Zerurik gabe erazkinean zatozen hori mirez dezagun errealitatea, benetan zerren jakiko, ezarpeinu ulertu zin bat, nire zalako batentzat. Errealitatea sinismena, memoria egin etengabeko borrokan. Bai, hor dago baita ez aldi baten memoria amaberzinak zikin bata, ez da? Ja, hori. Bai, eta horrek memoria beti da, historia dilek beti diote, ez da, zatika berregin daitekeen puzle bat eta itxura oso desberdinak arrizatena, eta horri buruz ere gogo eta egin gura izan nuen, laburto pasata gero nondik, nabile, edo zelan interpretatzen dudan gertatutakoa. Eta zure buruarekin bilatze horretan guztera? Bai, beti, urbiltzen ari garen espeziea denez gizakia,
apurtxo bat hurbilago egoteaz pozik. Ederki, segituko dugu poesiaz, Konstantino Cavafis aipatuko baitugu, zuri esker. Konstantinos Petros Cavafis, idazlea, Alejandrian jaio zen, 1873an, Babazkaldi beraz. Petros Cavafisen semea izaki, Konstantinoplako merkatari baten semea, alegia. 1880an Petros aita izen eta familia Ingalaterrara aldatu zen bizitzera. Familiak ondoa jozuen ekonomikoki eta Alejandriara itzuli zen 7 urte beranduago. Ondoko urtetan pobrezian murgilduta bizitzan zen familia. Kostaldeze, Ingalaterrako kulturaren eragina jaso zuen, hala ere. Ingeles literaturarekin harremana eta lotura estua izan zuen bere bizitza osoan. Eziketan ingelesa jaso baitzuen, eta jaso zuen aldetik bere bigarren hizkuntza ingelesa izan zen. Nerabezaroko bere literatura ingelesez idatzea dago. 88an, 10 urte beranduago edo horrela, 28 inguru zituela idatzi, izango duzuzen 15 bat inguru zituela lehen poemak, ingelesez, frantzesez eta grekoz. Orduko dira bere lehen harreman homosexualak. Familiaren egoera ekonomikoa beronera torri zen, beranduago edo, eta bere anaia batekin bursan hasi lanean. Egunkari batean ere jardun zuen, eta artean poemak eta entxeguak idazten hasi zen. Devuelvan los mármoles del Gun, gaztelaniak pasoa bezala, horixe da garai hartako entxegu bat. 29 urterekin obra publikoko ministerioan hasi zen lanean. 1922an zuzendari izatera iritsi zen. Egoera ekonomiko eroso bat lortu zuen eta, edo bintzat berez, jatorrian edo bere jasortu zenean zeukan egoera ekonomiko hura. Alejandrian bizi izan zen urteetan eta Paris, Londres eta Atenasera ere biaiak egiten zituela. 1923an zendu zen. Eta Foster idazlearekin besteak bere 20 urteko harreman literarioa mantendu zuen. Konstantinos Cavafisek horixe da bere biografiaren parte bat noa dituzen da. Zira, zerretik Konstantinos Cavafis, zerretik, no? Alde batetik zerbait ekarri behar zelako, eta beste alde batetik asko gustatzen zaidan. Poeta bat dalako, lagun, hain zutu greziar batek, begira, oparitu zidan liburu bat, ni urtebete eman duen Eskozian ondorla pare bat urte, eta inglesezko persino eder bat pasatu zidan, eta orduan apur bat hasi nintzen Konstantinos maitatzen, izan be, aurrera gorditu nituen erderazko berzina dezibelako batre honak. Eta orduan hasi nintzen apurka bere balioa eta ikusten zen, ezta? Orduan, ondo esan duzun bezala bat ekarri behar da, eta badakit bakar batekin estuela zurazki norbera kasetzen, eta guztiekin ere, bere guztizko idazle kutxun hori, baina bat ekarri behar da, eta beti ere profitatzen dugu aukera hori, apur bat gehiago idazle hori ezagutzeko, kasuentan ekarri gabe zen, eta baita gonbidatuak, kasuentatu zen horrek, irakurriko diguzulako bere poema bat edo beste, eta... Gura bat zuen, Andolin Eguzkitza eta Olga Matosek maizuki itzulitako antologia bat badaukagu, panelan, edo bagenunkan, ez dakita gortuta dagoen edizina edo zer, baina hortik ebiliko da alegen bat, Eta bertatik, zein da izena erdaldunak berna, erdaldunen esperoan. Garriko dugu, gure sintonia eta nahi bezunean, aurkiztu diguzo poema eta jase mandeltu. Erdaldunen esperoan. Zeri igurikatzen diogu plazan batuta, erdaldunak egun heltzeko direla. Zerbaitik senaduan horrelako geldotasuna, zerbaitik jesarrita daude senadoreak eta ez duten legerik ematen, erdaldunak egun helduko direlako. Zeintzu legeak emanen dituzte bada senadoreek, erdaldunak ez denean emanen dute.
Zergatik gure enperadorea haingoz jaikida eta jesarrita dago hiriaren aterik handienean tronoaren gainean arranditu koroa jantzita, erdaldunak egun helduko direlako, eta enperadoreak itxaroten du buruzagia atozteko. Izan ere, berari emateko pergamu bat prestatu du. Berorretan titulu eta izen asko idatzi dio. Zergatik gure kontsul biek eta pretoreek irten dute egun beren toga gorri bordatuekin, zergaitik amatistekin jozidiko beso ustaiak jantzi dituzte eta eraztunak eslalda bizdiratzu eta argizuekin, zergaitik hartzen dituzte egun makila baliotsuak urreaz eta zilarrez bikainkiro zartatuak, erdaldunak egun helduko direlako, eta horrelakoak baitituzte erdaldunak iluratzen. Zergaitik etorri honeko izlariak estatoz beti bezala beren mintzaldiak egitera eta berenak erratera, erdaldunak egun helduko direlako, eta aztertu egiten dira bokantza eta itzaldiekin. Zergaitik azten da bapatean artegatasun eta ezin egon hau, zergaitik guztitzen dira bizkor kale eta plazak, eta denak itzultzen dira beren etxeetara oso pentsati, ilundu delako eta erdaldunak ez baitira etorri. Eta batzuk mutur geldu dira, eta esan dute erdaldunik jadanik ez dagoela. Eta orain, zer gertatuko zaigu guri erdaldunik gabe, jende hauek zelan baiteko konponbidea ziren. Era, eskerrik asko, Igor. Zundra, iriga edo irien barra, poliz horreta begitiko da, Igor, etangona poeta. Ez dakit da, berba da horre, errari ibiliko gara tundra hondetik, ez? Ederki, bueno, eskerrik asko gurekin zentzagatik,